ospitalea handixe dela ez bere tamaina gaitik, hemen lan egiten dabeen pertsona gaitik. Eta horre pertsona egiten dabe ospitala, eta bueno, sistema guztixe ona, ez? Ba hori oin demostra oin da. Oin pasau dien gauzak, erakutzi osku ez, zelako kapazitatea, zelako gaitasune daukegun, aurre egiteko, egoera gatxei, eta ondo urteteko. Eta gainera hortik ikasketak atateko. Guk oin, ba, ospitala bestera batera ikusten dugu, gauza batzuk lehen egiten dugu, genduzenak oin ikusten dugu, ba igual, ba ez zela inzuzenak edo hain beharrezkoak, eta horre danak, ba igual itxile geinkez, eta beste balio gehiago daukezen gauza batzutara ba, gure energia guztize, ez, zuzendu. Orduen, oin da momentu ona, ba hori errefresin hori egin, eta gauza positiboak gugaz hartzeko, eta be bai lehen egiten genduzen gauzak, eta igual, bueno, ba igual ezienak hain baliotzuek, edo horre be baztertzeko apurtxu bat, eta egiteko, gure lana egiteko era aldatzeko. Esaten dabe beti, normalean pertsonak daukela tendentzia lehen sanera bueltatzeko, baina nik uste dut apurtxu bat aldatu garela eta hobera aldatu garela. Nik beti optimista naz.